Hirugarren galdera da esanea funtzio hauek simetrikoak diren ala ez. Eta simetrikoak badira, zeinekiko diren. Eta funtzioak bilek dira iberdin isa berbosken isa, zati iru isa, eta bestia isa berbi, zati isa berlau gehi isa. Bueno, ariketa hau, ja egina daukat horri holde honetan. Eta esplikatzen joango naiz. Bueno, agaldera jartzen dugu funtzioa, isa berbosken isa, zati iru isa. Bilatzen dugu zein dan f minus isa. Eta orduan, isa guztien ordez jartzen dugu minus isa. Minus isa berbost, minus isa, zati iru bider minus isa. Berdin. Minus isa berbost, minus isa. Minus plus isa, zati minus iru isa. Minusa ateratzen dugu biderkagai komuna, hemen. Hemen minusa daukagu eta hemendik ateratzen badugu minusa biderkagai komuna, ateratzen zaigu isa berbi gelditzen zaigu parentesien artean, ken isa eta minus bat aurrean. Eta betik beste minus bat. Nola, bilek daukaten minusa bihurtzen dira plus. Orduan ze gelditzen zaigu isa berbos, ken isa, zati iru isa. Eta hori zer da? Justu da funtzioa. Orduan, f minus isa denian berdin f isa, orduan bikoitia da. Funtzioa simetrikoa da, iardatzarekiko. Iberdin isa berbi, zati isa berlau ken isa. Bale. Ordezkatzen dugu f minus isa kalkulatzen dugu, isa bakoitzaren ordez minus isa jartzen dugu, minus isa berbi, minus isa berlau gehi minus isa, minus isa berbi da isa berbi, minus isa berlau da isa berlau, baina plus minus isa. Zer gertatzen da, honek ez duela zer ikusirik honekin. Goien dagoelako isa berbi, zati isa berlau, gehi isa, eta hemen dago isa berbi, zati isa berlau, ken isa. Orduan ez du zer ikusirik funtzioarekin, orduan ez da simetrikoa.